Eta beti esaten dut kantuak behin askatuta importantea dela ere bai, gure kantuekin ere ze egiten dugun, non egon nahi dugun. Gaurkoa bada benetan gure kantuekin zapatu nahi dugun espazio horietako bat, ilusioa egiten dugu horren egoteak. Eta hori, importantea dela ere bai gure kantuekin nun egon nahi dugun, eta gaur ilusioa egiten ditela hemen usurbien egotea izan diren kolekzio berriaren aurkezpen honetan gure kantuekin, espero dut tarte politia pasatzea zuek ere bai, eta guk jongo gara kantuz kantu eta beti lotxari tiraka. Lotxari tiraka esango dizut maiz, ez dudala beste egon nahi. Lotxari tiraka esango dizut maiz, ez dudala beste egon nahi. Pizza jana izatea ez da kasualidadea, gauza da Katxo pizzeriako Baikor eta Tomas hemen daudela, eta behaiek etorri zian ideia batekin pizza solidario bati nahi zutela, pizza carbonara sortu zuten, eta gaur hemen dastatzeko aukera edukiko zuen, eta behaiei publikoki eskerrak eman nahi genizkien, eta hoxe, oain hilokoia Baikor eta Tomas eta txalo zaparrada bat eskatzea izueko behaientzat.